Arratsaldeon, ondoren, Mondragon Unibertsitateari buruzko azalpen orokor bat emango dotzuegu eta zuek aukera daukazue bien bitartean galderak egiten joateko txataren bidez. Eta horretarako ezer baino lehen egingo duguna izango da bideo labur bat ikusiko dugu eta bideo horretan oso modu laburrean adieraziko zaizue zeintzu diren Mondragon Unibertsitatean ikasteko motiboak edo arrazoiak edo Mondragon Unibertsitateko ezaugarriak behintzat. Gurekin beste era batera ikasiko duzu. Prest? Talde lana. Guztien artean errazago. Indarrak batuz. Besteengandik ikasi. Praktikoa. Proiektu errealak. Lan mundua bizi. Learning by doing. Eleanitza. Ikasi euskaraz. Learn in English. Aprende en castellano. The world is here. Hemendik mundura. Ikasten ikasiz. Ikaslea bere bidearen egilea. Erabakiak hartzeko gai. Irakaslea bide lagun. Bueno, behin bideoa ikusita, orain galdetuko dozazue zeuen buruari zergaitik ikasi behar dozuen Mondragon Unibertsitatean, zergaitik aukeratu behar dozuen Mondragon Unibertsitatea. Eta guk horretarako, baditugu 3 arrazoi, ero azpimarratzen ditugu 3 ezaugarri, ero 3 bereizgarri guretzat direnak, bereizgarri sendoenak edo. Orduan, lehenengo bereizgarria edo ezaugarria izango litzateke Mondragon Unibertsitatea unibertsitate berritzaile bat dala, ez? Eta zertan islatzen da hori ero zer esan nahi du horrek, nolabait gizarteak dituen beharrei aurre hartzen diogula. Gizarteak ditu behar batzuk eta errealitate horrekin gertu dagoen unibertsitate bat denez, hortik eratorrita sortzen ditu titulazio berri batzuk, gainera unibertsitatea ez da oso handia, beraz asko zerrezagoa zaio unibertsitateari titulazio horiek martxan jartzea, ez? Orduan, gizartetik gertu egoteak, hortik datorkio nolabait titulazio berri horiek martxan jartzeko aukera edo erreztasuna. Bigarren ezaugarria, eta hau izango litzateke gure ustez ezaugarririk sendoena edo garrantzitsuena da, lan mundutik gertu dagoen unibertsitate bat dala. Eta hau zergaitik, besteak beste, Mondragon Unibertsitatea delako Mondragon korporazioko parte. Eta kooperatiba talde horretako parte izateak nolabait errazten dio kooperatibekin eta enpresekin orokorrean daukitzea rosea, daukitzea gertutasuna. Eta orduan badaki unibertsitateak zeintzu diren beharrak, ero ze ikasle perfil behar duten, edo zeintzu diren beharrezko diren edo ikasketak, ezta? Eta zentzu horretan horrek ere errestu du edo horrek ere ahalbidetzen dio Mondragon Unibertsitateari gaur egun daukan enplegagarritasun maila altua, ez? Esan genezake
gure ikasleak normalean oso portzentaje altuetan enplegatzen direla ikasi dituzten ikasketa horietan, ezta? Bai direlako ikasketa praktikoak eta esan dugun moduan badaudelako enpresak dituen beharretatik gertu eta horrei erantzuna emateko ikasketak direlako, sortu ditugunak. Eta igual, hirugarren ezaugarria, eta hau ere oso ezaugarri importantea da, Mondragon Unibertsitateak badaukala hezkuntza eredu propio bat, ez? Izan ginen lehenengo unibertsitatea Boloñako eskakizunei aurrea hartzen nolabait, orduan gure hezkuntza eredu horrek erantzuten dio gaur egun nolabait eskatzen diren baldintzei, ez? Bada hezkuntza eredu bat nolabait baloratzen duena, bai talde lana edo ekintzailetasuna, eta kompetentziak eta beste hainbat termino, eta zentzu horretan badira ikasketa batzuk oso gaurkotuta daudenak, ez? Hau izango litzateke nolabait gure beste ezaugarri sendo bat, ez? Behin hau esan da, nolabait behin ezaugarri hauek azpimarratuta, egia da esan behar dugula nolabait gure ezagutza esparrua ere fokatuta dagoela, oso ezagutza esparru konkretu batzutan ematen dugula erantzuna, ez? Orduan, zeintzuk dira ezagutza esparru horiek, alde batetik dauzkagu ingenieritza ikasketak, beste alde batetik enpresekin lotutako ikasketak, enpresen kudeaketa ikasketak, gero beste alde batetik hezkuntza eta komunikazio esparrua, eta nolabait azkenik eta berriena izan dena guretzat, gastronomia zientziak edo gastronomiarekin lotutako ikasketak. Non gaude galdetuko duzue? Egia esan, ez gaude bakarrik debagoienean fokatuta, ez gara bakarrik debagoienera mugatzen, oro har esan genezake Gipuzkoan gaudela zabalduta, baina hortik aparte, gero eta gehiago ari gara edatzen, eta esate baterako momentu honetan, Bilbon ere bagaude. Eta orduan, ezagutza esparru bakoitza non aurkituko duzue? Alde batetik ingenieritzak, Arrasaten, Goierrin eta Donostia aldean topatuko ditugu, eta ingenieritzei dagokionez, bakarrik azpimarratu ingenieritzak ditugula, ohiko ingenieritzak, ero ingenieritza arruntak, betiko ingenieritzak, baina azpimarratu nahiko ginuzke, batez ere azkena atera ditugun 3 ingenieritzak, ez? Energiaren ingenieritza, ekoteknologia eta prozesu industrialetan ingenieritza eta ingenieritza biomedikoa, ez? Nolabait, 3 hauek direlako momentu honetan gure ingenieritza izarrak. Gero bestalde batetik ditugu lehen esan dudan moduan enpresekin lotutako, ero enpresen kudeaketarekin lotutako ikasketak, hauek Oñatin, Irunen eta esan berri dudan moduan Bilbon, eta kasu honetan bi dira eskaintzen ditugun graduak, ez? Betiko edo ohikoa, enpresa administrazio eta zuzendaritza gradua alde batetik, eta gero berritzaileena dana edo nobedadea dena batez ere, lidergo ekintzailea eta berrikuntza ditzen den gradua. Gero, beste ezagutza esparrua aurkitzen dugu hezkuntza eta komunikazio ikasketetan, eta hauek ditugu bai Eskoriatzan eta aurten lehenengo aldiz eta fakultate berrian Aretxabaletan. Eta bukatzeko eta kasu honetan 3 gradu ditugu, ikusentzunezko komunikazioa, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza. Eta esan dute moduan eta bukatzeko, Donostian kokatuko litzatezke gastronomia zientziarekin lotutako ikasketak. Hauek beraz, nolabait, guk eskaintzen ditugun ezagutza esparruak. Bukatzen joateko, azpimarratu nahiko genuke baita ere, Mondragon Unibertsitateak eskaintzen duela aukera atzerrian egonaldiak egiteko. Oso kontziente gara, neurri handi baten, gaur egungo gizarte eta mundu globalizatuak eskatzen duela eta exigitzen duela ikasle perfil konkretu bat, alde batetik, nolabait, kanpoan ezten dana edo kanpoan egoteko eta bizitzeko esperientzia daukana, eta horrekin oso lotuta eta garrantzia handia daukana baita ere, nolabait, atzerriko edo beste herrialde batzutako hizkuntzak ezagutzea baloratzen da. Eta horretarako, Mondragon Unibertsitateak formula desberdinen bitartez, ahalbidetzen du baita kanpoan edo atzerrian egonaldiak egitea. Bestalde batetik, galdetuko duzue baita, eta ikasketa bukatu ondoren zer, ezta? Eta hemen, garbi dago, orain arte ez dugu esan, baina Mondragon Unibertsitateko gradu guztiak eskaintzen dute aukera ezagutza esparru horietan sakontzeko, eta horretarako titulazio guztia daukate beraiei dagokien nolabait masterra, hori eskaintzen du alde batetik. Hortik aparte, jakina, bakoitzak nahi duen horretan lan egiteko aukera ere badauka, eta bukatzeko ekintzailetasunarekin lotuta, eta gaur egun gainera batez ere bizi dugun egoera ekonomikoarekin lotuta, asko bultzatzen da, eta garrantzia handia ematen zaio, bakoitzak bere enpresa propioa sortzeari ere. Eta horretarako Mondragon Unibertsitateak eskaintzen du orientazio bat, laguntza bat, eta lehenesten du hori ere. Eta ja bukatzeko, jakina, bizitza akademikoan ez bukatzen bizitza unibertsitarioa,
nolabait gure unibertsitateak ere baditu nolabait ikasketez aparte beste esparru batzutan garatzeko aukerak, alde batetik badauzkagu fakultate guztietan geure ikasle taldeak eta horiek egiten dute beraien eskaintza, beste alde batetik kirol jarduera zabala ere badaukagu, eta bukatzeko kooperatiba izanik eta eredu parte hartzailea bultzatzen dugunez, gure ikasleak ere bultzatzen ditugu nolabait unibertsitateko erabakiguneetan egotera eta parte hartzera. Behin bukatuta apur bat aurkezpena, orain ja zuen txanda zabalduko litzateke eta egiten joan zareten galdera horiek erantzuten hasiko gara. Eskerrik asko. Lehen galdera Kikek egiten digu eta galdetzen duena honakoa da. Noiz amaitzen da aurren matrikula epea? Bueno, aurren matrikula epea zabalik dago abenduak batetik hasita eta bukatuko da ekainak 14an. Beraz, dozein momentuan, gure web bitartez, irubikoitzak.mondragon.edu/presten aukera daukotzue aurre matrikulazioa itxeko. Urrengo galdera Mikelek egiten digu eta galdetzen duguna zera da. Ea Michelin izarra duten sukaldariek ematen dituzten klaseak Basque Culinary Centerren? Hombre, oso galdera hona iten duna. Honi erantzuteko nik esango nauke, printzipioz sukaldaritzan dakaun irakasle askok, iaia gehienak, lan egin dutela Michelin izarra duten zea jatetxetan. Eta hori beste alde batetik, famatua diren txef horietakoak be, klase osuak, asignatura osuak ez dute emango, baina bai noski karrean zehar etorrikoia xokukinak eta demostrazioak eta klase puntualak ematea, hori bai. Xabik galdetzen digu, ea zein den ezberdintasuna ingeniaritza elektroniko, energia ingeniaritza eta ekoteknologiako ingeniaritzen artean. Energia eta ekoteknologien artean. Energiaren ingeniaritza berri hau, azkenean dago enfokauta energia sektorera. Orduan, graduetan ingeniaritza nahiko orokorrak dira, gradu perfilean titulazioa dira, orokorrak dira, baina ingeniaritza dira. Eta ingeniaritzen maila horretan, daz enfokauta sektore konkreto batzutara. Orduan, daz ingeniaritzaren oinarriak eta baita energiaren kudeaketa. Horre helburua da teknologia jasangarriak eta kudeatu, adibidez sistema energetiko berriak, mikrosistema berriak, eta orokorrien sistema energetikoetan adibidez jasangarritasun hori kudeatzea, bai enpresan, bai eraikuntzan. Ekoteknologia nahiko lotuta da baita jasangarritasun elementu honekin, baina dau gehiago enfokauta produktu bat ekoizteko. Produktu bat ekoizteko, erabiltzen den prozesu guztia, prozesu horren zelan erabiltzen du teknologia garbiak, eta baita gero, produktu hori ekoiztuta, zelan, azkenian biziraupen bukaeran, zelan birziklatu egiten du produktu hori. Mikelek bestalde galdetzen digu, ea 2013-2014 ikasturtean elektronikako ingeniaritzak ze ordutegi izango duen? 2013-2014 urtean, elektronika ingeniaritza arratsaldeko ordutegi eukiko du, ordu batak eta laurdenetan hasiko dira klaseak eta arratsaldeko 6:00 bukatuko dira. Arantzak, honako beste galdera hau luzatzen dugu, lehen hezkuntzako itinerario bat hartzen badut aurreneko momentutik, gero aldatu naiteke bigarren edo hirugarren kurtsoan beste itinerario bat aukeratu beharko bano? Ibilbideekin loturiko aukeraketa lehenengoko momentutik eskatzen da ikia. Guk ulertzen dugu hasieratik agian ikasleak alduta egon aldiezela eta, bapateko era baten egiten dozuela. Aukera bai egoten dela lehenengo maila bukatutakoan aldaketa eskatzeko, eta gero baita ere bigarren mailan lehenengoko 6 hilabete bitartian badagoela beste aukera bat. Aukera hori ez da gero automatikoki emuten. Eskaera horiek behin inezkero aztertzen dira eta hainbat faktore dira medio onartzen dira edo ez. Gomendioa, aldatu behar baldin bada, nik bai esango nauke hobe dala eskatzia aukeraketa hori, ibilbide aldaketa hori lehenengo maila bukatutakoan, eta ez itxoitia bigarren mailara arte. Baina bigarren maila erdira arte nolabait esateko aukera dago hori itxeko. Xabatek beste alde batetik jakin nahiko luke EAT irekiei buruzko informazioa non lortu lezaken. Kaixo Xabate, atxaldean. Aterekin inguruko informazioa eukiko zenun
web orriaren bitartez, mondragon.edu.prest web orrian daukezu informazio zua, eta bertan agertzen da informazio zua. Bai fakultateka, titulazioka, eta baita ere onlineen bitartez, dauzkagun ate ireki saio hauek. Begok bere semearentzat lidergo eta berrikuntza graduak ze irteera profesional dituen jakitea gustatuko litzaioke. Kaixo, Bego. Galdera hau da oso izkoa itxen ditugun aurkezpenetan. Ni gustatuko litzaidake aldez aurretik, eta erantzuna emango izut, baina aldez aurretik komentario txiki bat itea, eta da, ni gustet bat ezbe gurasoek asko galdetzen digute, nolabait ere oindela urte batzuk oso izkoa zalako karrera batin eta gero hortan zure bizitza osoan lanitea, ez? Nik ustet gaur egun behintzat gure inguruko titulazioetan hori geroz eta arrarogoa izango da, etorkizunea begira, eta horrekin lotuta, lehineko ikasketak printzipioz zure proiektu propioak sortzeko definituta daude. Honek suposatzen du, lehin egiten dauen ikasle batek, helburua izango litzatekea, gradua bukatzerakoan, bere enpresa, bere negozioa sortzea. Edo bestela, enpresa batean sartu ezkeo, nolabait ere berrikuntzaren inguruan dauzen ataletan edo sailetan lanikia. Alaitzek, ingeniaritza biomediko ikaskuntzakea Donostian emango diren jakin nahi du, eta ala balitz edo horren gaineko informazioa non lortu dezakeen ere jakin nahi du. Donostian eskainiko diren tituluak izango dira energiaren ingeniaritza eta ingeniaritza biomedikoa arrasaten eskainiko da, eta informazio guztia webgunean topo likezue, adibidez mondragon.edu/ikasketa. Agurtzanek jakin nahi du ea zein den desberdintasuna hosteleritza ikasketak eskaintzen dituen zentro bat eta Basque Culinary Centerren artean. Galdera hori oso aproposa da, ze da hasiera baten ikasketak eta pentsatu hasi eskero, erabaki behar den gauza bakarra, lehenengokoa. Ostalaritza eskola baten itendien ikasketak badia ziklo formatibokoak batez ere, eta Basque Culinary Centerren itendienak unibertsitate ikasketak, hauek dakaen desberdintasunekin noski. Dorletak datorren urtean ikusentzunezko komunikazio ikasketak ikasi nahi dituela komentatzen digu, eta jakin nahi du bataz besteko gutxiengo nota zenbatekoa den. Ez dago bataz besteko notarik, gutxieneko notarik, eta egin behar dana jakina da selektibitatea gainditu, edo bestela goi mailako ziklotatik ere bertara sartzeko aukera badago, baina berez ez dago minimorik. Juan Luisek beste alde batetik komentatzen digu berak dagoeneko diplomatura bat baduela magisteritzan, eta zein diren eman behar dituen pausuak gradua lortzeko. Diplomaturatik gradu berrietara edo graduetara egokitzeko aukera eskaintzen dugu. Ikasketa hauek blended deitzen ditugun ikasketak dira, eta hauek denbora guztia, euneko portzentai oso altu batean onlineen ematen dira. Orduan, eman beharreko pausuak, izango dira, hor aurre inskripzioa ikia, aurrerago, seguruenik, ate irekien saioren bat egingo da, eta hala ere informazioa webgunean daukogu webikoitzak mondragon.edu web horrixan, edo bestela usi.edun web horrixan jarrita dagoela horren inguruko informazio guztia. Zaloak galdetzen digu ea zein diren Mondragon Unibertsitateak onartua izateko printzipio edo oinarriak. Mondragon Unibertsitatean partaidetza, baina eredu parte hartzailea nolabait bultzatzen duen unibertsitate bada, eta zentzu horretan ikasleak gune desberdinetan mugitzea eta parte hartzea sustatzen du, eta hori igual ezaugarri moduan eukiko luke, baina berez ez bestela ezaugarri objektibo berezirik. Jon Mikelek ikusentzunezko komunikazioko fakultate berriari egiten dio erreferentzia, eta ea ze baliabide edo azpiegitura zornitua dagoen ere galdetzen du. Guztiak dagoeneko erabilgarri dauden, eta euneko-eunean erabiltzeko aukera duten bertako ikasleek. Nik uste dut erantzun erreza daukala horrek, nik uste dut lujoa dela momentu honetan fakultate berriak eskaintzen dituen azpiegiturak, baliabide materialak, alderdi
teknikotik oso ondo hornituta dagoen fakultate bada, eta bueno, egokiena ikaslei ere galdetzea izango litzateke, baina uste dut alde horretatik oso ondo dagoela. Alexek galdetzen digu, ea ingeniaritza egiteko kasuan, karrera ondoren, Mondragon Unibertsitateak ze aukerak eskaintzen dituen edo. Parte batetik kudeatzen dugula bai lanpoltza bat, lanpoltza horretan jakinda gainera ze krisi egoeretan gaude, oso egoera azkenean langabezi tasa oso bajua dagoela, eta beste parte batetik esango nuen baita ikasketa barruan elementu importante bada diela proiektuak eta karrera amaierako proiektuak, kasu honetan gradu amaierako proiektu horiek egiten diela enpresetan, eta karrera amaierako proiektuak izaten dira azkenean lana topateko gure ikasleak topatzen dauen kanal honena, horrek elementu biak izango zen azpimarratzeko kasu honetan. Zurinek galdetzen digu, ea gade ikasiko balu, ea ze karrera amaierako proiektutan murgilduko litzaken. Kaixo Zurine, atzaldeon. Gade ikasketakin da egia esan erakunde baten edo enpresa baten oso esparru zabalean lan indezakezu, eta hortaz proiektuak be oso aukera zabalak eskintzen ditu. Esate baterako finantza arloan egon daitezke proiektuak, marketing arloan, estrategia arloan, kalitatearen inguruan, logistikaren inguruan, beraz, nik esango nuke, enpresa batean dauzen sail ezberdinetan, baiteko aukera ematen du proiektuak. Oizkoenak normalean gaur egun, eta kontutan hartuta, gure erakundeak eta enpresak nola dabiltzaten die batez be marketingaren inguruan, merkatu ikerketen inguruan, internazionalizazioaren inguruan, eta baita ere kontabilitate, finantza inguru hortan. Mirenek lehen graduko metodologiaren azalpen xegoa edo eskatzen digu? Kaixo, miren, egia esan pixa zaila da metodologi hori era labur batean esplikatzen. Orduan nik hor gomendatuko nizuke batez be, bate irekietara gerturatzea, eta bertako ikasleek eta irakasleek esplikatuko dizue asko hobeto metodologia zertan datzan. Baina pare bat kontatzearren, balde batetik metodologia horrek bi esparru edo berizgarri nagusi ditu, alde batetik enpresa bat sortu iten da lehenengo mailan, eta enpresa hori izango da nolabait ere zure ikasketa tresna 4 urtetan zehar kudeatu beharko dezuna, eta beste elementu oso importante bat izango dira learning journey deritzonak, viajes de aprendizaje, non urtero ikaslea kanpora juten da beste esperientzi batzuk esatea. Adibidez, lehenengo mailan da Finlandira, pare bat hilabetetan, bigarren mailan San Franciscora juten dira ikasleak hilabete batez, eta hirugarren mailan Txina eta Indiara 3 hilabetez. Baina esate dizut, esperientzi bada, eta esperientzi hori ikusin bar da, eta ikusteko onena atik irekietara gerturatzen. Jabik goi mailako ziklo bat egin berri du, eta jakineko luke, ea elektronika graduan nola sartu daitekeen edo? Printzipioz edozein graduetara sartzeko baldintza die batxilergo selektiitatea gainditzea edo goi mailako ziklo bat aukitzea. Orduan zertifiko horrekin akzesua zuzen izango zen. Gero beste elementu bat da kredituen errekonozimientua. Horretarako aztertzen da titulo arteko afinitatea eta horren arabera adibidez afinitate handiko titulo artean ia 56 kredito errekonozitu posible da errekonozitzea. Markelek beste alde batetik galdetzen digu ea ikusentzunezko graduan aurkezle izateko gradu baliagarria den eta ze ikasgai dagoen harremanetan aurkezle izateko gaiarekin. Dudarik ez dago, nik uste oso gradu baliagarria dela hortarako, besteak beste ikasten dalako neurrondi baten kamararen aurrean egoten da kamararen ostean egoten, ezta? Eta badira materia batzuk erlazio zuzena daukatenak horrekin, ahozko komunikazioa, irratzaioak nola sortzen diren, telebista programa bat nola egiten diren, nik uste orokorrean balioagarri dela, eta batzuk jakina ertxiki lotuago daudela perfil horri justu. Karmele galdetzen dugu Basque Culinary Centerren ikasiko balu, ea ikerketan aritzeko aukera ere izango luken, eta kimikarekin ero ze tratamendu duen graduak. Aldera hona, prinsipioz ikerketa lotura izango duen eroen, esko zekontzak erantzuna, guk prinsipioz pentsatzen duguna da, olako profil baten
profesional batek, jakin barko lukeela ikerketan ibiltzia, eta orduan bertan Baskulinai Zentarrek dakan ikerketa zentruan, bertan iten dian proiektotan part hartuko luke, hori alde batetik. Eta bigarren galdera, bigarren zatia zintzan, barkatu? Ea kimika arloa ere jorratuko duen. Bueno, kimika arloa jorratzen da, ze azkenian, bueno, bai sukaldaritzan, ero gastronomian, horre ematen dian prozeso asko kimikoak dira, orduan badaude asignaturaren bat, nun fisiko-kimika aztertzen da, batez ere teknika kulinarioak eta hobeto ezagutzeko, eta gero ikerkuntzarako iaia ezinbestekoak dilako. Nekanek beste alde batetik galdetzen dugu, ea ikusentzunezko komunikazioaren graduak zer nolako harremana duen erakunde desberdinekin. Bueno, nagusiki batez ere Euskal Herriko edabide desberdinekin, idatzizko zein ahozko edabide desberdinekin dauka, baina hortaz aparte baita lehen aipatu dudan moduan korporazioko kooperatibekin eta beste hainbat enpresekin ere. Ez dute alde horretatik sare nahiko zabala daukala ikasleak praktikak egiteko edo proiektua burutzeko. Ama batek jakin nahi du, ea ingeniaritza berrietako ate irekiak non izango diren. Printzipioz, ate ireki guztiak gabiz antolatzen eta holandaz publikauta baita web horrian, arrasaten, eta baita antolakutuko dugu, baina hori ez da programauta Donostiko eskaintzerako ate ireki berezi batzuk Donostin egiteko, baina hori honion ez da finkatuta. Baina beste danak arrasaten dira. Josuk bestalde galdetzen digu, Baskulinari Zentarreko ea ate ireki guztiak Donostian izango diren edo beste toki batzuetan ere pentsatu duzuen egitea? Bueno, atirekiak esaten badeu, danak Donostian izango ja, oso interesantia eta importantia dalako bertako eraikuntza, bertako instalakuntzak, tailerrak, laborategiak eta ikustia. Beste alde batetik besan daiteke, karrera eskaintza ezagutzeko, Uniturreko unibertsitate azoketan begongo garela, adibidez, Urtarrilean Bilbon, Gasteizen eta pizkate aurreratuo Iruñan ebai. Xabierrek bestalde galdetzen dugu, ingeniaritza ikasiko balu, ze aukera izango luken atzerrira joateko? Azkenin graduan adibidez, urtero ateratzen dira gutxi gora bera 150 ikasle atzerrira, daku konbenioak gutxi gora bera 15 herriko unibertsitateekin, eta mugikortasun programa hauek egiten dira 4. mailan. Orduan, 4. mailan egiten dana da, lehenago, 3. mailan egiten da enkuesta bat, orduan ikasleak pizkat euren gogoak eta saltzen dute, eta gero dago hor prozeso bat, adibidez hizkuntzak eta begiratzen dira, ze hizkuntz maila daukat ikasleak, eta gero eskaeran arabera gestionatu egiten da, orduan eskaera baino konbenio gehiago egiten badia, orduan espediente akademikoak kontutan aukiten dira, hori da pizkat prozeso. Gontzalek kazetaritza eta ikusentzunezko komunikazioaren arteko desberdintasunak jakin nahi ditu, eta jakin nahiko luke zergatik aukeratu beharko lukeen ikusentzunezko komunikazioa. Nik uste dut arrazoi nagusia dela gaur egun ez talako eskatzen bakarrik kazetaritza puru-purua ikasi duen perfil bat, baizik eta alderdi teknikoa eta nolabait alderdi teorikoagoa ere kontrolatzen dituen. Orduan, ikusentzunezko komunikazioa izango litzateke bi horiek uztartzen dituen karrera bat eta bi perfilak lantzen dituena. Ze gaur egun merkatuak eskatzen duena ez da bakarrik alderdi teorikoa ero bakarrik alderdi teknikoa garatzen da bena, baizik eta biak uztartuz lan egiteko gai dena. Ikusentzunezko komunikazioarekin jarraitzen dugu, eta ea atzerrira joateko aukeren aurrean galdetzen digu Mirianek. Bai, atzerrira joateko aukera, lehen aipatu dudan moduan, nik uste dut gradu guztietan dagoen aukera badala, eta gurean ere gero eta gehiago saritzen dalako hori, eta gero eta bai erakunde publikoetatik eta gero eta diru laguntza gehiago datozelako aukera hori gero eta gehiago baliatzen da bai. Helenak ingeniaritza informatikoa ikasi nahi duela kontatzen digu, eta non informatu daitekeen ere galdetzen digu, eta ea metodologiaren oinarriak edo zeintzuk diren jakitea gustatuko litzaioke. Metodologiak eta dana ezagutzeko interesantiena da ate irekitara joatea, hori elementu da, baina informazio guztia web horrian daude baita, eta hor mondragon.edu /ikasketak hor daukuzua pizkat titulazioen perfila, kompetentziak eta elementu guztiak. Metodologia aldetik titulazio guztietan metodologia berdina planteatzen dugu. Azkenean gure hezkuntza eredua daka bi elementu oso importantiak, lehena oso lotuta gainera enpresakin, oso enpresak daukagun harremana, eta bigarna ikasketa oso praktikoa.
Eta holan pizkat azpimarratzeko, semestre guztietan egiten dugula proiektu bat, eta proiektu hori badaka adibidez balburu diferentiak lehenengoko mailetan edo azkeneko mailetan. Orduan, egitura guztia, hezkuntza eredu guztia, lotuta proiektu honetan, disiplina diferentiak lantzeko, lantaldetan lan egiteko, eta pizkat behar dezen kompetentzia garatzeko. Loreak luzatzen digun galdera honakoa da, ea gade ikasi gadek, lehin baino irteera gutxiago duen gaur egun. Keixo, Lorea. Ez nuke hola esango. Nik uste bi profil oso ezberdinak diela, eta ezin ditugula hola eta hola konparatu. Alde batetik lehen da titulazio berri bat, Espainia mailan dagoen titulazio bakarra. Eta kasu honetan, lehen esan deten bezala, helburua da zuk zure proiektua sortzea. Hortaz, helburua ez da enpresa batean aritzea. Hortaz, irtera laboralak guk ulertzen dugun bezala, ez da neurtzen. Bai badaukeu erreferentzi bezala, Finlandin zenbat enpresa sortzen dian. Titulazio hau Finlandiatik etorri zalako, eta hortaz ikusten dugu, hor aukera handiak egon daitezke. Beste alde batetik, gade, noski gaur egun, irtera profesional asko dauzka. Azken batean lehen esan deten bezala, erakunde batean edo zein zailan lan niteko prestatzen zaitu. Hortaz, nik ez nuke esango aukera gutxiokin, justo kontrakua, baina die bi profil oso ezberdinak. Idoiak galdetzen digu ea zenbateko ingeles maila behar den lehen ikasketak burutzeko. Idoia esango nizuke, lehenengo gauza egiten dezun azten zarenean irailean da Finlandira jutea. Ulertuko dezunez, Finlandian ez euskeraz ez da ere erderaz hitz egiten. Baina guk ez deu maila zehatz bat eskatzen, eta guk ez deu eskatzen titulo bat eukitzea. Hasieran, ulertzen deu, gradua bukatzen dezunean, advance maila eukin barko zenukela. Baina gure aukerak eta prozesuan ez da exigitzen nivel konkretu bat. Baina jakinen bar dezula, noski. Eneko konako galdera luzatzen dugu. Kooperatiba izateak, enpresekin harremana izateaz gain, ikaslei zer gehiago aportatzen dio? Hori bai dela galdera oso ona. Nik uste hori dela gure bereizgarrietako bat, eta da, nolabait, erabaki ahalmena berez teorian eta praktikan ere hobetzekoak egon arren, erabaki ahalmena dagoela banatuta, 3 sektoretan. Alde batetik, bertan lan egiten dugunok gara lan bazkide eta daukagu erabaki ahalmena, daukagulako bertako organotan parte hartzeko aukera, baita ere nolabait enpresak ditugu bazkide laguntzaile figurarekin eta badaukate baita guri laguntzeko eta gurekin hartu emanean lankidetzan aritzeko aukera, eta ikasleak daukate baita ere erena, botu kopuruaren erenean ere kontseilu errektorean egoteko eta erabakigunetan egoteko aukera. Eta nik uste hori dela berez privilegio bat, aukera daukatelako lehen aipatu dudan moduan erabaki importanteenak hartzen diran guneetan parte hartzeko eta bozkarako eskubidea daukatelako eta informazioa jasotzeko eskubidea daukatelako. Orduan, ikasleak dira gure protagonistetako bat. Enekok luzatzen dugu hurrengo galdera, ea magisteritza ikasketak oraindik irteera profesionalik baduen? Momentu honetan, lanbide guztien moduen, gero edo gutxiago, ez? Baina gizartean, gure gaur egungo gizartean, irakasle izateak nik uste dut oso garrantzitsua dela eta irten bidea badauko eta euki beharko laukela. Danon, ikusi beharko dugu, zela doian. Aitzolek ingeniaritza informatikoa ikasteko asmoa luzatzen digu, eta ea bere etorkizuna Alemanian dagoen ere galdetzen digu. Azken aldidean asko entzun da, Alemaniako kontu hau, ingenieriuna. Berriro igual azpimarratuko nauen, parte batetik gure lanpoltza. Gure lanpoltzan, azten badu azkeneko promozioak, langabezia tasak oso bajoa dira. Gero sartuko naz pizkat igual informatikako graduakin eta perfilakin, nahiko kuriosua da. Beste parte batetik hartzen badu azkenien lanbideko txostenak, agentzia publikak egiten dauen txosten horietan, ikusten dugu gure fakultateko tasa oso bajoa dela, konparatzen badu azkenien unibertsitateko mediakin, praktikante baia 4 punto azpitik, eta gero beste elementu importante baita da azkenian enplegu doia, azkenian ze ikasketa egin dia eta ze enplegu maila eta azkenian ze relazio dau ikasketa eta enplegu horren artean, eta relazio hori baita azkenian oso handia da. Beste parte batetik informatikan kontuan, adibidez aurten, aukidoun proiektuen eskaerak, azkenian graduko karrera maileko proiektu horrek egiteko, eskaera enpresatik etorri diezen eskaerak
oso handiak izendia, eta beste parte batetik informatikako enpresatik ari dien ailegetan eskaerak, lanenak, baita ikasle baino handiagoa dira. Orduan, argi eta garbi ikusten da, informatika dela perfil bat, orain ez, inkluso krisiakin, eskara handiko perfila dela. Orduan, pizka bat ekonomia mugitzen hasten danean, onion eskara handiagoa izango da. Ainoak kontatzen dugu dagoeneko IBEF ikasketak burutu dituela eta orain magisteritza ikasi nahi duela. Ze aukera eskaintzen dizkit Mondragon Unibertsitateak? Bueno, IBEF bukatuta, baldin bakotzu, Ainoa, egin beharko genukena da, aztertu egin dituzun materia guztiak, zure espedientea aztertu, ea magisteritzako gure kurrikulumarekin bat datozen materia batzuk ala ez, konbaliatu ahal izateko. Zeo zer egongo da, baina, bueno, aztertu beharko da, kasuz kasu, zenbat edo ze aukera da zen. Landerrek Baskulinari Zenterren ikasketak burutuko balitu, kanpora atzerrira ikastera joateko ea aukerarik izango lukeen galdetzen dugu. Eta baita atzerriko jatetxe garrantzitsuenetan praktikak egiteko aukerarik ere izango lukeen. Bai, bueno, galdera honen erantzuna baiezkoa da, argi eta garbi. Karrera honek dakan berezitasun bat da, urtero kanpoko praktika egiten diela, eta planteauta dago 3. kursoko praktikak 3 hilabete gutxienez atzerrian ingo diela, beraz hor izango luke aukera atzerria juteko. Eta gero 4. kursoko graduko proiektu itea be, segun ze espezialitatea aukeratzen duen, baliteke be atzerrian eitia. Beraz aukera bat baino gehiago izango luke. Bai. Karlak kontatzen digu ikusentzunezko ikasle batek kontatu diola, platoa eta aretoa oraindik ez daudela guztiz prest eta luzerako omendoa. Horren gaineko argibideak eskatzen dizkigu Karlak. Bai, eta gainera justizia guztiarekin, bai hori ala da. Gure asmotan zegoen, nolabait aurten fakultate berria estrenatzen genuenean, platoa eta martxan izatea, baina ez da posible izan. Orduan, bere zazpiegitura badago, eta baina prestatu gabe dago oraindik, orduan hor ez dago zer esateko, ala data. Leirek, aurre hezkuntza bere kabuz ikasi dezaken galdetzen dugu edo presentzialitatea guztiz beharrezkoa den. Gure hezkuntza eredua eskatzen duena da presentzialidade, daukugu bananduta gauza batzuk era espresentzialean egiten dira eta beste batzuk era presentzialean. Presentzialezko gauzak beharrezkoa dira, ezin dira lehen deitzen zana por libre eikia. Zergatik, ikasleen partaidetza, ikasleen arteko talde lanak, gure hezkuntza eredua horrek eskatzen dagoelako. Osea, gure hezkuntza egiten duguna da ebaluatzen ditugu gauzak era jarraitu batean, ez? Orduan hori egin ahal izateko hainbat gauzak jarraian, prozesu osoan ikusi behar direla. Orduan, presentzialidadea eta klaseetara edo gurera etortzia beharrezkoa dela. Oierrek energiaren ingeniaritza ikasteko asmoa kontatzen dugu eta horretarako dauden beka sistemen gaineko informazioa eskatzen dugu. Printzipioz, gradu guztiak beka sistema berdina daukat. Hor printzipioz daz beka publikoak edo beka ofizialak, unibertsitate guztietan daukugun aukerak, eta gero beka propioak, ez? Eta, beka propioak egin bat beka diferentia daude hor, baina, azpimarratzeko, bat batxilergoan horrezko matrikula izatea gaitik, hor badauz kompensazio bat edo laguntza batzuk, eta bigarrenak propioak eta nahiko pizka diferentziela dienak, dia departamentutan, eta ezkenien lankidetzako bekak erabiltzen dienak, ez? Posibilitatea, lan ikaste partekatze horretan, beka bat aukiteko, eta pizkat konpartitzeko, ez? Ikasketak eta lana. Ikerrek bere kasua kontatzen dugu, enpresa administrazio eta zuzendaritza ikasketak egitekotan dabilela, eta ea non ematen diren ikasketa hauek, ea oinatin bakarrik. Kaixo Ikerrez, zuk bilatzen nahi zaren ikasketak eskintzen den bai oinatin eta baita Bidasoko kampusean ere Irunen. Kasu bietan programa, titulazioa berdin-berdina da. Diferentzi bakarra da oinatin euskeraren pisua pixka altutsuagoa dela, baino bestela dena berdin-berdina da. Odeiek, Eskoriatzan ematen den magisteritzak ea Euskadirako bakarrik balio alduen galdetzen digu.
Kaixo dei, ez, magistritzako ikasketak, gure titulua homologatua da, Madriletik homologatua da, orduan, estatu osorako baliagarria da. Ez bakarrik, bideratuagoa bai dago gure hezkuntza sistemara, baina balio berdin dauko dozein estatutuko lekurako. Karlak eskerrak ematen dizkigu erantzuna emateagatik, eta berak luzatzen dugun galdera honakoa da. Ea materia horiek, platoa eta aretoaren beharra ez duten materiak, nola eramaten diren aurrera? Goienan eramaten dira. Gure asmoa zan eta jarraitzen du izaten gainera, nolabait fakultate berria egin dugun alboan, goiena ere geure alboan izatea, eta nolabait bi proiektuak alkarrekin uztartzea hori zan gu Aretxabaletara etortzearen arrazoi nagusia, beraz momentu honetan, jakina hori goienan egiten da, eta espero digun, luze baino lehen, goiena ere aldamenean izango dugula. Amaiak ere bere kasua kontatzen digu, non bere semeak Bilbora joan nahi duen ingeniaritza ikastera, eta berak Arrasatera bidali nahi duela semea, eta ea nola konbintzitu dezakeen? Nistot, gauza elemento importantea dela, ez? Nistot, universidade osoa enfokatzen dugu eta indarrasko moten zau hezkuntza ereduari. Eta hezkuntza ereduen elementu importantea baita elemento praktikoa, Eta elemento praktiko horretan, gure helburua da baita, ikastea, eta gainera, era esaten dut, ez dakit, pizkat, inkluso disfrutatzen egitea. Hori da gure eredua. Beste parte batetik, ikusten dugun moduan, garela, unibertsitate berri, nahiko dinamikoa, eta gero, aparte daukugun, enpresakin daukugun harremana, enpresa eta entitatekin daukugun harreman hori, Orduan, hor referentea garela, eta dian elemento klabe batzuk, pizkat, gure desberdintasunak erakusteko. Beste ama baten kasua urrengoa, bere semeak batxier bukatzen omen du, eta energia ingenieritza gradua egiteko asmotan omen dabil. Bakarra den galdetzen digu, eta ea ze ezaugarri garrantzitsu dituen. Energiaren gradua bakarra dan? Gure fakultatean bai, badaz bebai beste oferta batzuk, Nistot, gradu berria dala, dauela gainera oso lotuta edo pizka bideratuta ambito emergente batekin, badaz beste ambito batzuk, osasuna moduan, energia baita identifikau da bai Europan, bai mundu mailan eta baita Euskadin, sektore klabe bat moduan. Orduan, energia ikusten dela elemento emergente bat, ekonomia emergente bat, eta teknologia aldetik ikusten da Euskal Herrian ondo posizionatuta gaudela, baina bai orientatu gare beste sektore berri batzuetara, eta sektore horiek pizkat emoten dauriena gainera elemento berriak, Orduan, energian gradua dau oso enfokauta energia kudeatzeko, baina baita elemento jasangarritasun elementua sartuta, sistema berria kudeatzeko, bai enpresan, efizientzia zaintzeko eta orokorrian, bai mikrogeneradoreak, bai teknologia, energia bideratuta, pizkato teknologia hauek kudeatzeko. Saioak Baskulinari Zenterren ikasteko sarrera mugatzen duen notarik alden galdetzen digu, eta froga gogorrak direla ere entzuna omen du. Nota sartzeko ez dago, eta nahiko nuke esan sartzeko froga bestirela bat ere gogorrak. Baiten ditugula froga batzuk, azkenean da zapatu goiz baten danok elkartzea eta pixkat ezagutzia, elkar ezagutzia. Ziurtatzia azkenean ondo ezagutzen dutela, noa datozen, sekarre eitia, eta gero, ingles test txiki bat egiten deu, eta motivazio gutun bat eskatzen digu idaztia. Eta batez ere hau edia klabiak gero rankina egiteko. Goizederrek ingeniaritza biomedikoaren gaineko galdera bat luzatzen digu, ea medikuntza jakin behar den gradu honetan sartzeko. Pizkat galdera hona da, baita ikusteko ze enfokea daka gradu honek. Parte batetik, gargi arki behar da ingenieritza bat dela, teknologiatik goazela azkenean sektore batera baita, tala osasun sektorera. Orduan, osasun sektorea bera da sektore bat azkeneko urtetan teknologia impactoa handia aukidula. Orduan, hor badaz, hainbat elementu, hainbat kompetentzia, eta zela lotuta zuzenean osasunakin, hor badau fisiologia emoten da, giza anatomia, biomedikoa, biomaterialak, baina beti ikusi behar dugu dala ingenieritza, eta orduan dala ezagutza hauekin teknologia aplikatu sektorera, hori dala. Adibidez,
material kirurgiko berria, operazioak egiteko materiala, ospitaletan erabiltzen den instrumental guztia, inkluso kiroletara bideratuta dauen instrumento edo teknologia pizka bat, baita izango zen lotuta gradunekin. Eneritzek galdetzen digu ea gade ikasketak burutzeko, ea batxilerrik egokiena zein izango litzakeen, zientifikoa edo humanistikoa? Kaixo, Eneritz. Egie da gure titulazioan, kasu honetan gaden matematikak dauzkegula lehenengo mailan, eta hor normalian pixkat bildur pixka bat eukitzen da, baina nik uste edozein batxier da inda ere ez zenukela problemak eukiko olako ikasgaiak kasu honetan matematikak gainditzeko. Noski ere, ikasitxo baldin maizu. Eta Jon Mikelen galderarekin emango diogu amaiera galdera sorta honi, eta bera galdetzen digu ea Erasmusen ze herrialdetara joateko aukera eskaintzen duen ikusentzunezko graduak, eta ea edozein mailatan joan daiteken, eta ze epetarako, urte osorako, ala erdirako, eta noski ea zeren arabera hartzen diren Erasmusera joateko baldintza horiek. Bueno, baldintza bat normala dan moduan da hizkuntza, ez? Erasmusera joango zaren herrialde horretako hizkuntza ondo menperatzea, lauhileko batean joaten da, edo lehenengoan edo bigarrenean joaten da, eta egia da normalean espediente akademiko ona daukan jendea joaten dela. Berez ere ja joateak eta hango hizkuntzarekin halako erraztasunik ez eukitzeak zailtzen ditu ikasketak, orduan normalean nota altua edo nahiko ikasle onak direnak edo pendiente behintzat materia gutxi dituztenak bidaltzen ditugu edo onartzen ditugu Erasmusera joateko, eren webiarrez. Eta orduan, herrialdeak, Belgika, Herbeherak, zabaltzen ari gara apurtxo bat esparru geografikoa, gero eta gehiago, baina, pixkatu. Mila esker horri izategatik eta gogoratu erantzun gabe gelditu diren galderak irubebikoitza.mondragon.edu/prest atarian argitaratuko ditugula.